Botan ikusten ekateko langileek egindako lana garrezten dutela, erabaki honekin eta eraberean baita hemendiken aurrera erronka handi bat suposatu guztioi. 3 urte erdi dauzkagu aurrera eramateko behintzat legegintzaldi honetan agertzen diren ahalik eta gehien egitea erronka nabarmen izango. Eta bigarrengo gai ere zerbait lotuta dago aurreneko honekin, hain zuzen ere 2012 urteko aurrekontuak datorren urtean bai erabalduko egongo direla. Intentzioa eta hori borontate politikoa eta memorian bertan jasotzen dugun gara, hirugarrenei ogasuneko bozeramaileei emango zaizue aurrekontuen nondik norakoa eta exekuzioa nola joan eta batzordea bilduko da eztabaidatzeko arazorik dagoen heinean. Programa batzuk kendu behar izan ditugu, gutxiak izan dira eta zenbait diru laguntza jaitsi, diru laguntza jaitsi oso kantitate txikietan jaisten dira, batez ere elkartu horien eta lana edo oztopatzeko, uneko 4, uneko 5 egin gaztetxe egin da zenbait diru laguntza. Felicitarnos tanto los políticos como técnicos y trabajadores por haber presentado a pleno en tiempo y forma los presupuestos del ejercicio 2012. Es la primera vez después de 4 legislaturas, con las que yo recuerdo, que esto ocurre así. Los socialistas lo hemos venido reclamando año tras año y estamos convencidos que esto va a ser muy positivo. En estos momentos, tan difíciles para todos, tanto administración como ciudadanos, tenemos que arrimar el hombro, ser más responsables que nunca, dar estabilidad al ayuntamiento y en la medida que se pueda tranquilidad. Cuando se nos dan las condiciones de trato, que ha sido el caso, información y participación, los socialistas también sabemos estar a la altura de los acontecimientos. Ikusten eta sartu diren gehien bat inbertsioetako alorrean dago. Eta hemen egin ditugu hiru proposamen edo bi proposamen izan dira kontzeptuenak eta gure ikastanduko ditu. 2011 urtea bukatzea plan honetan, irisgarritasun plan bat martxan jarri da, eta dagoeneko bukatua edo bukatzea egon behar du. Eta planaren osatu ditagunean, arazo gehien eta larrena dituzten lekuak ezagutuko ditugu. Eta aprobetxatu gure naia, inbertsioetako partaidan izena izanekin partida zehatzoak zateazka. Gobernuari proposamena helarazi ginen eta onartu izan zen partida honetikoa gure beste proposamena etxebizitza arazoaren inguruan dirikoa. Garrantzitsua litzateke jakitea horietarrek zenbateko arazo duten etxebizitza bat lortzeko garaian. Gure proposamena arazoaren azterketa sakon bat egitea. Behin analisia burututa udal baliabideak alde modean erabilia izaten. Ondo egin orduan, bozkatu egingo dugu, 2012 urteko aurrekontuen aldeko bozkak. Eta adierazi eskertzak, printzipioz, hemen gaude guztiok, Urnietaren interesen aldeko justu egin dugulako, eta Urnietako udal batzan ordezkaritza dugun 3 alderdi desberdinetako ordezkariek legegintzaldipenari eta 24 puntu ere bere babesa eskini izanagatik. Guztion ekarpena jasotzen dituen dokumentuak izan dira, bat eta besteak, eta adierazi aurrengoaren kasuan, legegintzaldipenaren kasuan 3 urte eta erdi izango ditugula erronka hori nolabait ere aurre egiteko, eta aurrekontuaren kasuan Xaberrek berak esan duen bezala eta ondo nabarmen duen bezala, urte gogorra izango da 2012 eta saiatuko gara nolabait ere aurrekontuen horreka horri mantentzen urte guztiak zehar.